Asteburuan izandako sexu erasoak salatzeko mobilizazioak egin zituzten atzo arratsean Tolosan eta Barakaldon mugimendu feministak deituta. Babesa erakutsi zieten biktimei eta autodefentza feministara deitu zuten. Ertzaintzak eta Barakaldoko udaltzaingoak bi gizon atxilotu zituzten igande arratsaldean, goizaldean emakume bat taldean bortxatzea egozten diete eta indarkeria erabiliz lapurreta egitea. Astelehenean epaiaren aurretik igarota espetxera bidali zituzten. Ikerketa zabalik dago oraindik eta ertzaintzak jakinarazi du beste bi lagun ere ikertzen ari dela. Autodefentza feminista emakumeen kontrako erasorik ez eta antzeko oihuak egin zituzten atzo arratseko protestan taldekako bortxaketa salatzeko. Agiri bat ere irakurri zuten Argitan talde feministaren izenean. Nazkatuta gaude eta gure gaitzespen amorratuena adierazi nahi du. Emakumeak bizi ditugun desberdintasunen eta diskriminazioen aurkako borrokan dugun konpromisoa partekatu nahi dugu. Izan ere, indarkeria horren ondorio zuzena da. Eskubideak ditugu, bizitza independienteak izateko eskubidea, beldurri gabeko bizitzak izateko eskubidea eta indarkeria matxistarik gabeko bizitzak izateko eskubidea. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez Deustuko estudioetatik ari gara zuzenean. Eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Martxoak bi ditu gaur, aste azkena da, eta astelehenean Errusiak eta Ukrainiak hasi zituzten negoziazioekin jarraituko dute gaurkoan eta Txina bitartekari izateko prest agertu da. Errusiak eta Ukrainiak gerra hotz betean berrekingo diete gaur negoziazioei, guda piztu zenetik Moskuk erasorik odoltsuenak egin eta biharamunean Kiebeko agintarien arabera Errusiak gutxienez 23 lagun hil zituen atzo 3 erasotan. 10 Kharkiven, beste 8 hiri horretan bertan eta 5 herrialdeko hiriburuan. Egoerak gain hartu diela aitortu zuen Zelenski Ukrainiako presidenteak bideodei bidez Europako Batasuneko goi agintarien eta ordezkarien aurrean egindako agerraldian. Gertatzen ari dena sarrazki bat dela adierazi zuen. Mezua zuzen igorri zien Europar Batzordeko kidei eta bakarrik ez ustea galdegin zien. Era berean, mataza handi horren aurrean Ukrainia ahalik eta lasterren Europar Batasunan onartzeko galdegin du Zelenskik. Eta bien bitartean milaka lagun Kiebetik ihesean dira gerrak dagoeneko ia 700.000 errefuxiatu eragin ditu gutxienez eta 136 hildako. Era berean, Nafarroko gobernua eta Eusko Jaurlaritza martxan jarri dira Ukrainatik iristen diren herritarrei harrera egiteko. Nafarroako presidente Maria Txibitek adierazi du mahai gainean jarri ditzaketen baliabideak antolatzen eta koordinatzen ari direla eta Eusko Jaurlaritzak abiatu ditu asilo eskatzaileak jasotzeko prestaketa lanak 150 plaza prestatu ditu Irunen Bruselaren irizpideen esperoan. Europako Batzordeak proposatu du Ukrainako errefuxiatuei babesa ematea behin-behinean Europako Batasunean bizitzeko baimenak emanez. Horrela lan merkatura eta osasun sistemara sarbidea izango lukete. Bihar bertan eztabaidatuko dute proposamena Europako barne ministroek. Eta bian bitartean Pablo González kazetaria atxilotu zutenetik 3 egun igaro direnean oraindik ez da beraren berririk inkomunikatuta jarraitzen duela adierazi du bere abokatuak. Gonzalo Boye, Pablo Gonzálezen abokatuak ezin du bere defendatuarekin harremanetan jarri, Polonian inkomunikatuta atxilo zuten 3. eguna betetzen denean, hori da sare sozialetan salatu duena. Eta atzokoan berri bat eman genuen, ICCPek txosten bat kaleratu bai du, klima aldaketaren ondorio batzuk atzera bueltarik dagoeneko ez dutela esaten zuena, hartu beharreko neurrien artean adierazten du deskarbonizazioa dela horretarako bidea, baita ere erregai fosilak alde batera ustea, eta honen gainean hitz egiteko pantailaren beste aldean dugu Lorea Flores, Greenpeaceko kidea da bera, eguerdion.
Eguerdion zueri ere. Argitalpen hori atzokoa Ukrainaren gerraren erdian testu inguruan heldu da ez, eta hain zuzen ere Europar Batasunak zigor ekonomikoak eta bestelako neurriak ezarri dituenean Errusiaren kontra ez, hain zuzen Europar Batasuna gaur egun arte Errusiaren gazaren menpe zegoen ez, eta txosten horri tiraka, atzoko IPCC-ek eragindako txosten horri tiraka, pentsatu genezake ez, erregai fosilak alde batera usteko aukera izan litekela, baina ez dirudi hori hala izango denik ez talorea. Bai, oraindik ere urruti gaude erregai fosilak alde batera uztetik, ez? Hori ikusten dugu oraingo egoeran, baina baita iazko azaroan egin zen klimagailurrean eta honekin guk adierazi nahi duguna Greenpeacetik, ez? Erregai fosilak behin betiko uztea eta ahalik eta ezkarren badela garrantzitsua, ez bakarrik klima aldaketarengatik, baina baita horren inguruan eragiten diren gainontzeko gatazka guztiengatik ere bai. Hain zuzen, esan dugu, ezta, bestelako Europar Batasunari ezarritako zigor horien artean, zigor ekonomikoen artetik salbuetzi nahi duela Europar Batasunak bai gasa eta petrolioaren gaia, baina badazpada bestelako ate batzuk jotzen hasia dela Europar Batasuna, argeliari eta gasa hori bermatzeko, baina hala ere, esan bezala ez, txosten horrek argi eta garbi dio, ez dagoela astirik erdibideko neurririk hartzeko eta errotik aldatu beharreko garaia dela, dagoeneko klima aldaketaren ondorio latzenak pairatzen ari garela eta batzuk dagoeneko atzera bueltarik ez dutela, beraz, argi eta garbi esan da ez, zein izango litzateke bide hori, borondate politiko falta dela esango zenuke gai honi heltzeko? Borondakete politiko eza, baina borondara falta horrek ere loturan handia dauka lobby ekonomiko guzti erran beharra dago erregai fosilen lobia agitz lobby indartsua dela eta orduan dudigabe horreri aurre egin behar zaio, erregai fosilei ematen zaien diru guztia egiten diren inbertsio guztiekin bukatu behar dugu, baina gainera ere adaptazioan ez, IPCC-aren txosten honek ere erraten duen zerbait bada, adaptazioan gaizki gabiltzala eta adaptazio horretan ezinbertzekoa da gure ekosistemak besteen joatea eta lehen goratzen, ez? Derrigorrezkoa litzateke bai ekosistema urtarren zein lurtarren 30% bestoa izatea 2030 urterako. IPCC-ren txosten honek argitaratutako ondorioak kezkagarriak dira, latzak dira, argi eta garbi mintzatzen da, ezta, nolabait aurrera begira ere ziurgabetasunez begiratzeko bagunea da, eta behin baino gehiagotan horrelako berriak heltzen ari dira, geroz eta gehiago, eta etorkizunera begira estres klimatikoaz ere dagoeneko hitz egiten hasia da, nolabaiteko kezka handiegia klima larrialdiarekin lotuta, horrelako berriek sortzen dutena, zein mezuela hasiko zenuke honen erdian? Normala dela, olako estresa nabaritzen hasteaz, ja errantzeguten hamarkada hau, 2030 dugula epe muga, benetan gauzak ongi egiten hasteko eta aldaketa sakonak egiteko. Denbora antzinera doa, denbora gero eta gutxiago dugu, eta gauzak badirudi ez direla behar bezala aldatzen, baina zer egin dezakegunen aurrean, nola kanalizatu estres hori, argi dagoena da gizarte presio hori gabe aldaketa sakonak ez direla etorriko. Orduan, bada garaia berreskuratzeko 2018-19 bazilurien olako aldaketa klimatikoaren aurkako gizarte politikoaren horreskuratzeko. Atera gaita ezen presio hori egiteko, bertzaldetik erregai fosiletan oinarritutako enpresek egiten duten presio hori ere nola baitere kontrai hartzeko eta martxan jarri behar garela. Mezu horrekin geldituko gara, beraz, Lorea Flores Greenpeacetik eskerrik asko gurean izateagatik gaurkoan. Mila esker zueri ere.
Eta ingurumenarekin lotutako hainbat berri ditugu gurean eta horiei heltzeko Gipuzkoa aldera goaz, bertan baitago Udane Arbeo lankidea, hain zuzen Ormaiztegiko tren geltokian da Udane, guardion, hain justu gogoratu aurreko abenduan luizi baten ondorioz, uholdeek euriteen ondorioz istripu bat izan zena trenbide horretan eta orain jakinda kalte horiek Adifek ordainduko dituela Udane. Bai, alaxe da, Adifek iragarri du 3 milioi euro inbertituko dituela, abenduaren 9an Gabiri eta Zumarraga arteko trenbidean izandako euri erauntziak, hemen atzean ikusten duzuen Erizmendi tunelaren ahoan eragindako kalteak behin betiko konpontzeko. Aldiriko tren baten lehen bagoiak talka egin zuen euriteen ondorioz izandako harri jausi batekin, gertakarian etzen inor zauritu, baina bidea 5 egunez itxi behar izan zuten eta hurrengo egunean SEMAF sindikatuak adierazi zuen makinistaren erreakzio azkarrak ekidin zuela kalte handiago bat eta abiadura handiko sarea ohiko sarearen gainetik mantentzea lehenesten ari direla salatu zuen SEMAF sindikatuak bestalde. Istripua trenbidearen mantentze txarrari egotzi zion eta horrela azpiegitura hobetzeko eskatu zien Adifi eta Espainiako gobernuko garraio sailari. 3 hilabete geroago Adif enpresak iragarri du 3 milioi euro inbertituko dituela kaltetutako eremua erabat konpontzeko. Eta bestalde Zaldibar argitu plataformak Luizia gertatu eta 2 urtera, Luizi horretan hildako 2 langileak omentzeko eskultura bat jarri nahi du, baina trabak jartzen ari dizkiet, ezin da egoera Udane. Bai, batzuk esan bezala Zaldibar argituk duela 2 urte gertatutako hondamendia oroitzeko eskultura jarri nahi du Eitzaga auzoan, baina esan bezala udalak hainbat oztopo jarri dizkie bide horretan eta Zaldibar argituk horren aurrean martxan jarri nahi du kanpaina berezi bat eskultura bertan jartzeko. Otsailaren 6an 2 urte igaro ziren Zaldibarko zabortegia amildu zenetik eta azpian Alberto Soleuluze eta Joaquin Beltran langileak hil zirenetik. 2 biktima komentzeko helburuarekin Zaldibar argitu plataformak oroigarri bat jarri nahi du Eitzaga auzoan. Eitzagan gertatu zena inork ez dezan ahaztu. 2. urte mugan ezarri nahi zuten eskultura auzoko lorategi txiki batean, baina udalak baimena ukatu zien. Hain justu urtarrilaren 4an aurkeztu zuten Zaldibarko udalean eskultura Eitzagan jartzeko baimen eskaera. Eskaeran zein lekutan jarri nahi genuen zehaztu genuen. Auzoko errepidea eta oinezkoen gunea banatzen duen belarditxo batean. Inolako erabilerarik ez duen espazioa dela gaineratu du Zaldibar argituk. Baimen eskatu eta 6 egunetara alkateak dekretu bidez eskultura jartzeko baimena ukatu zien. Harridura sartu genuen erabaki hau. Are gehiago ematen zuen arrazoia irakurrita. Horrela zioen hitzez hitz, udal baimenik gabe jabari publikoan ezin da oroigarririk jarri. Horrexegatik aurkeztu genuen eskultura jartzeko baimen eskaria. Bestetik udalak hondamendia gogoratzeko oroigarri bat jartzea erabakita daukala dio dekretuak. Oraindik ez dutela erabaki noiz eta zein motatako oraigarria jarriko duen. Baina jartzen denean, ohartaraziko digula bertan egon gaitezen. Mezu hura adar jotzea dela eta sentsibilitate gutxi erakusten duela adierazi du plataformak. Egoera horren aurrean herrian kanpaina bat abiatzea erabaki dute. Eitzagan gertatutakoak izan dezakeen oroigarririk sentikorrena eta egiazkoena herritarron eskutik datorrena izango delako. Aurreko astean atezate hasi ziren eskulturaren erreplika txikiak banatzen eta herriko hainbat taberna eta dendetan ere eskuratu ahal izango da. Era berean datozen asteetan hainbat ekintza egingo dituztela iragarri dute herritarren babesa lortzeko. Eta Nafarroan Udane elikadura subirutasunari buruzko txosten bat argitaratu dute eta ustiategien inguruko datuak plazaratu dituzte, zer nabarmentzeko? Bai, azken 15 urtetan Nafarroan nekazaritza ustiategiak erdira murriztu direla ondorioztatzen da txosten horretan erakusten da nekazaritza lurrak ere murrizten ari direla. Bertan nabarmentzen dute 25 soilik erabiltzen dela nekazaritzarako eta gainontzekoak abereak elikatzeko erabiltzen dira batez ere. Azken 15 urteetan nekazaritza ustiategiak erdira murriztu dira Nafarroan, herrialdeko elikadura subiranotasunari buruzko dokumentu batek jasotzen duenez.
Hori bera, arrea mugari gabe Nafarroan Mundu Bat eta IPS koordinatu dute. Azterlan horretan adierazten denez, nekazaritza lurra murrizten ari da azken hamarkadetan, eta gehienak abereak elikatzeko erabiltzen dira. Horrela laborantza lurraren 25% inguru soilik erabiltzen da zuzenean giza elikadurarako. Gainera azterlanean aztertutako adierazle gehienen arabera, nekazaritzako ekoizpen eredua jasanezina da. Hala dokumentuan aipatzen da eremuan ongarri kimikoak eta pestizidak gero eta gehiago erabiltzen direla, bereziki ongarri nitrogenatuak eta herbizidak. Jarduteko modu hori ez dator bat baserritik mahairako Europako estrategiarekin, non Nafarroko gobernuarekin badagoen. Estrategia horretan datza besteak beste 2030erako pestizien erabilera 150 murriztu behar dela, eta ongarri kimikoak 120 gutxienez. Txostenean nabarmentzen da halaber, Nafarroa nagusien abeltzaintza etengabe ukuiluratutako ganadua duen eredu intentsibo batekoa dela, tokiko baliabideak aprobetxatzen ez dituena eta lurraldetik bereizi egiten dena, eta horrek inpaktu ugari eragiten dituela ingurumenean, kliman eta gizartean, bai hemen, bai planetako beste leku batzuetan. Besteak beste neurri handi batean Latinoamerikatik datorren sojarekin egiten den pentsu kopuru izugarriagatik. Bereziki kezkagarritza jotzen da ikerketa txerrikaren kasua, modu industrialean hasi baitira aziendaren 189 baino gehiago eta 2011 eta 2020 artean ganadua 153 handitu baita, 685.000 aberera iritsi arte. Espainiako estatuan aldi berean 127ko igoera izan da. Horri dagokionez txostena nabarmentzen da aire zabaleko txerriak asko murriztu direla 1% baino gutxiago izateraino nekazaritza politika baten ondorioz. Esaterako Nafarroko herri lurretan bazkatzera irtetea eragozten dielako. Eskerrik asko Dani Arbe gurean izateagatik. Bai, mila esker. Eta bihar martxoak 3 zarraskia oroituko da 46. urte urrenean estatuaren zigorgabetasun estrategia zaratuko dute martxoak 3 biktimen elkarteak eta baita ere izango dira beraiekin Argentinako kereilako ordezkaritza bat. Osteguneko ekitaldi horietan Araban frankismoko krimenengatik kereila bat abiatzeko eskatu diete instituzioei. Martxoak 3 egun adierazgarria da Gasteizen eta urtero bezala 1976ko egun horretako sarraskia gogoratuko dute gertakarien 46. urteurrenean. Martxoak 3 plazatik abiatuta Gasteizko kaleak zeharkatuko ditu ohiko manifestazioak ostegunean 7etan eta aurretik 6:30 sindikatuek omenaldia antolatu dute. Horrez gain, martxoak 3 elkarteak eta Argentinako kereilaren abokatuak agerraldia egin dute Zaramaga auzoan elkarteak duen egoitzan, prozesu judizialaren berri emateko. Martin Villa inputatua jarraitzen duela gogoratu dute eta lanean jarraitzea ezinbestekoa dela adierazi dute. Martín Villa va a seguir imputado en la querella argentina, al menos por 12 homicidios agravados en un contexto de crímenes contra la humanidad. En ningún caso se sobresee el procedimiento respecto a Martín Villa. Bide batez, deialdi berezia egin dute martxoaren 3ko ekitaldi guztietan parte hartzeko, bai elkarteak berak antolatutakoetan, bai beste eragileek antolatutakoetan. Horren arira, astelenean, Jacinto Lara Argentinako kereilako abokatuari omenaldia egin diote eta kontzientziaren kanpaiak izeneko eskultura eskaini diote. Bere papera ezinbestekoa izan da justizia lortzeko bidean, eta eskertu behar diogu benetan bere lana, bere irmotasuna eta bere gertutasuna oso gertu sentitu dugu bere borroka honetan, eta horregatik eskainiko diogu kontzientziaren kanpainak deituriko eskultura bat, Inigo Arregik egindakoa, eta orain arte beste pertsona esanguratsu batzuk bai langile borroketan eta borroka sozialetan eta guretzat oso garrantzitsuak izan diren beste pertsona batzuei eskaini dieguna ere. Eta politika instituzionalean Inigo Urkullu lehendakariak eta Eneko Andueza PSeren idazkari nagusiak bilera egin dute eta ondorioztatu dute gobernuen bazkideen arteko osasuna ona dela. Eusko Legebiltzarrean izapidetzen ari diren proiektuak birpasatu dituzte, esaterako diru sarrerak bermatzeko errentaren erreforma, berdintasun eta indarkeria matxistaren aurkako araudia eta baita ere hezkuntza edo gazteria legeak. Hezkuntza legean momentuz ez da akordiorik gobernu bazkideen artean, baina hura lortzea espero du Eneko Anduezak PSen idazkari nagusiak.
gaude eta gainera lanean gaude behar den akordioa lortzeko beste Baskidearekin, EAJarekin, espero dugu hurrengo egunetan hori lortzia, baina hori aurrera pausu bat bakarrikan da. Hori oinarria izan behar da, hemendik aurrera, legearen inguruan adostasun zabal batetara ailegatzeko eta adostasun zabal horrek lege on bat lortzeko eta lege horren bitartez emaitza hobetzia eta dakagun desberdintasun horiek murrizteko. Hezkuntza ituna izango dugu hizpide, hain zuzen ere ordu batetik aurrera Koldo Tegitu ikastolen elkarteko presidentearekin elkarrizketatu nagusi izango baitugu hemen 11 telebistan. Eta politikarekin jarraituta Nafarroan García Adanerori eta Saiasi UPNren militantzia etengo diete 2 urte eta erdiz. Behin betiko erabakia da eta UPNren berme eta diziplina batzordeak duela 3 aste egindako proposamena berretsi zuen atzo. Ondorioztatu dute Carlos García Adanero eta Sergio Saias diputatuek ara uste larria egin zutela lan erreformaren bozketan. 2 urte tardiz militantzia etengo zaie biei beraz eta epe berean ezingo dute alderdiaren izenean kargu publikorik izan. Eta ekonomia alorrean otsaila ez da hilabete ona izan Hego Euskal Herrian izan ere 757 langabe gehiago dago. Nafarroan gora egin du nabarmen langabeen kopuruak eta Araban ere langabe gehiago batu dira zerrendetara. Emaitzak hobeak izan dira Gipuzkoan eta Bizkaian, baina ez dira nahikoa izan goranzko joera orokorra geratzeko. Dena den, azken urtean behera egin du nabarmen langabezian dauden langile kopuruak. Eta bien bitartean ez dira gutxi mobilizazioetan edo greba deialdiak dituzten sektoreak, horietako bat da autoeskolena Aiara de Urreta. Bizkaiko autoeskoletako langileak berriro ere greban daude. Lan hitzarmenaren negoziazioan patronalaren blokeoa salatzeko. Martxoaren 1 martxoaren 4 arte lanuzteak antolatu dituzte eta horren harira hainbat protesta egingo dituzte asteon. Horien artean dago gaur Bilbon egin duten manifestazioa. Izan ere gaur Bizkaiko autoeskolen elkarte patronalak, hotz apabi patronalak bilera du bere kideekin eta batzar horretan ELA sindikatuak otsailaren 9an bidalitako proposamena aztertuko dute. ELAk adierazi duenez gainera, patronalak sindikatuari esan zion bere kideekin bildu arte ez zela sindikatuarekin bilduko. Guk aurkeztu genion proposamen bat otsailaren 9an eta komentatu ziguten deitu genien esateko ia horri erantzuna emango zioten edo eta esan ziguten gaurko bilera ondoren esango zigutela zer egingo zuten. Baina atzo beraiekin kontaktuan jarri ginen eta komentatu ziguten ez dutela aste honetan gurekin biltzeko asmorik. Horiek horrela, ELAk ohartarazi du apabik ez duela interesik gatazka konpontzeko. 2020an hasi ziren negoziazioan eta 2021ko ekainean hasi ziren greba dinamikekin. Eta tarte horretan sindikatuaren iritziz, patronalak jarrelak hurbiltzeko borondate eza erakutsi du. Ez dute datarik zehaztu eta horrek bagerian uzten du gatazka honetan zehar eukin duten jarrera denbora guztian. Eta bestalde, Artiatz gaieta fabrikako langileek 100 egun bete dituzte greban lan baldintza hobeak eskatzeko. Andres Larrinaga langilea izan zen atzokoan gakoak saioan ez da instituzioei erantzukizunak eskatu zizkion. Guk eskatzen dutxuguna instituzioei da ez begiratzea batera, parte direla herri honen industriaren eta borroka eta gatazkan soluzioen zati bat dela bai. Ez da ezin dauela albo batera geratu ez ere egin barik. Egun asko dire eta ez dute ez esango batematek esaten badau egun batzuk ez direla izan beti onenak. Bai esan aldot eta ez nago gusurikarian esaten doanean jentea dagoela konpromisoagaz lortzeko baldintz batzuk langileentzako.
ezin da onartu enpresa batek benefizio handiak dituen bitartean langileei eskatzea bere kondizioa jaistea. Eta autokarren eta autobusen sektorean espezializatutako Alkonza Irizar Group enpresako langileek greba mugagabea hasi zuten astelehen honetan eta langileen egoera azaldu zuen atzokoan gakoak saioan Urko Herrera langileak. Bueno, Irizar sartu zen Alkonzan 2006an, 2013an, eta Alkonzan zeuden 250 pertsona. Bueno, egiten genuen itxasuntxetako motorrak, eta egin genuen Irizaretzako autobusen motorra ere, elektrikoa. Eta, sartu zirenean 250 pertsona ginen, eta joan da geisten, orain gaude 98, eta botako dute 28 familia etxerantz. Eta kulturari atea irekiz, Euskal Herria zuzenean jaialdia bueltan izango da aurten Irizarren 26. edizioa bertan ospatuko da, uztailaren 1-tik 3 hurrengo asteetan xehetasun gehiago emango dituzte. Zaurietan musu ezerzean zuminari aurpegian ezurrari egia aurrera Leo zaila pixka bat urrun iruditzen zaigunez. Hitzordu bat proposatu nahi dugu, pixkat izango da etxezetaren modu hau da berriari ongi etorria egiteko. Arratsaldeko 5 Logoian zineman proiektatuko dugu Altsasu gaura dokumentala. Ondotik solasaria izanen da Ametxartzaiuz filmegileetariko bat da, beraz bera hor izango dugu. Eta ondotik poteo bat antolatuko dugu Miarritzeko kaleetan txaranga batekin, eta hainbat animaziorekin, eta gaualdia bukatuko dugu Miarritzeko Mizanbu gaztetxean. Eta gogoratu, asteazkenero legez, gaurkoan hitzordua duzuela Hamaika Telebistan, Nafareway saioarekin gaurkoan Garesetik izango dira. Eta bertako txokoak ezagutzeko aukera izango dugu Jasmin Mansriren eskutik gogoratu arratsaldeko 8 eta 4 eta baita ere gaueko 10 ikusgai duzuela Hamaika Telebistan zuzenean, eta nola ez hamaika.eus atarian ere. Aurrerapen txiki batekin utziko zaituztegu, eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin, gaurkoan gurekin izango baitugu Koldo Tegitu ikastolen elkarteko lehendakaria, orain arte. Aldeko aldizkaria, gazteleaz entre todos, euskeraz auzolan. Bi izen ditu? Bai, delako bi hizkuntzako aldizkari bat delako, gazteleazko zatia entre todos eitzen da, eta auzolan euskerazko zatia. Bi edizio, ez? Bai. Bat hemen, Izarbegi bat, hemen Garesen, eta bertzea Lizarraldean. Hori da, bai. Ni betidanik musikeria izan naiz, 6 urtetatik hasi nintzen saxoa jotzen, saxo jolea naiz. Eta hasi ginen egiten kontzertuak hemen justu zonalde honetan, duela 8-10 urte edo urtean behin egiten genuen kontzertu bat. Eta diska ateratzen nuen, eta diskaren aurkezpena egiten genuen hemen. Balean hori egiten dut muralak, enkarguak, baita ere egiten dut diseño grafiko, banago pixka tarte munduan, hortxe, eta oraingoz ongi. Zer da hori? Laiak dira. Laiak? Badira aspaldiko tresna. Hemen Garesen, erabiltzen dira tresna hauek beste gauza bat egiteko. Ez lasterketa. Lasterketa hori? Bai, egiten dugu.
Egunero legez, elkarrizketaren tartea irekiko dugu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Koldo Tellitu ikastolen elkarteko lehendakaria da bera, eguerdion eta ongi etorri Hamaika telebistara. Eskerrik asko. Hezkuntza itunerako adostasun zabal baten bila ari dira Eusko Legebiltzarrean, ostiralera arte dira dago epea, alegazioak aurkezteko, eztabaida puntu desberdinak dira, horietako bat titulartasunarena, ikastolen elkarteko presidentea zaren heinean, zein da zuen ikuspuntua? Titulartasunaren gaian nik uste dut argi daukagu, ezta? Hor proposamenen artean Euskal Hezkuntza Zerbitzuaren proposamena dago, zerbitzu horretan bete beharrak eta legean agertuko diren konpromisoak eta bete beharrak betetzen dituzten ikastetxeak egongo dira, administrazioaren titularitatekoak izan ala ez. Guretzat hori aurrera pausu bat da, nahi badugu gaur egun dugun sistema duala gainditzea eta guretzat hori da helburua. Guretzat norabide honean doan pausu bat da. Egia dana da proposamenean zehaztasun falta bat dagoela eta hori argitu beharko dugula. Zeintzuk bete beharrak, zeintzuk konpromisoak nola neurtzen diren, baina momentuz norabide honean doan kontu bat da. Eta titulartasunaren kontuarekin uste dut gizarteak argi daukola zer garen ikastolok, gure ikastoletan titulartasuna komunitatearen eskutan dago, eta horrek ere, erabakiak hartzerakoan, bere ondorioak ditu, ezta? Alde batetik gure plan, gure hezkuntza proiektua guk egiten dugu, gure barne antolaketa, gure baliabideen kudeaketa. Beraz, guretzat garrantzitsua da, eta pentsatzen dugu aukera bat dagoela publikotasun berri bat eratzeko eta publikotasun berri horretan egoteko administrazioaren titularitatekoak direnak eta besteok. Beti ere garrantzitsuena da, ezarriko diren bete beharrak eta konpromisoak guztiok betetzea. Ikastolok, kristau eskolok eta publikakoak. Hezkuntza zerbitzu horretan sartzen diren guztiak. Aipatu duzu lege itun edo lege berri hau datorrela, sistema dual horrekin gainditzeko, itunpeko eta publiko-pribatu dikotomia horrekin nola baite austera gakoa izango da, esan duzun bezala, hori nola gauzatu, ezta? Horretan esan dakoa, nire ustez, lehenengo dokumentua da, eta logiko lehenengo dokumentua, nola esango nukenik, normala da, baldintzak ezagertzea. Ez da oso dokumentu orokorra da, danok esan dugu gauza berdina, zehaztasun falta handia dagoela, baina espero dezagon urrengo dokumentuan, ekarpenak egin eta gero, osatuko den dokumentu horretan hori agertza. Ikastolen elkarteak zer egin du momentu honetan? Mai gainean gure ekarpenetan, ipini gure uste zeintzuk diraz baldintza eta konpromiso horiek. Eta horren jatorrian dago, pasadan urtean aurkeztu genuen, endekalogoa. Guretzat esate baterako, aipatzearen era sintetikoan hor bete behar diren konpromiso eta bete beharrak, alde batetik, Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoan sartuko diren ikastetxeek, ikasle guztiak onartu eta ezi behar dituzte, inungo bazterteari gabe, kudeaketa ekonomikoa gardena izateaz gain aldian administrazioaren kontrolan egon behar da, Euskal kurrikulunan oinarrituta, Euskara eta Euskal kultura ardatz, ideologikoki anitza eta laikoa, irabazi asmori gabekoa, kudeaketa autonomo eta parte hartze demokratikoarekin izan behar dute, ikasle guztien aukera berdintasuna, eskidetza, inklusibitatea eta gizarte kohesioa sustatu eta bermatu behar dute. Eta guztia bazaten dugunean, guretzat ez da bakarrik titularra agertzea orain egin dudan moduan denbora askoz dugulako, baizik eta gure ekarpenak egiten duguna zer da, bakoitza definitu, ezaugarri hori nola bete beharko da. Eta guretzat garrantzia handia edukiko du nola ebaluatuko diren azaldu dudan bete behar eta konpromiso horiek. Hau da, zer adierazle erabiliko diren ikastetxe batek bete behar jakin bat betetzen duen ala ez jakiteko. Hortan dago gakoa. Guk horregatik esaten dugu. Momentuz bakarrik era gordinean marrastuta dago zein izango da Euskal Hezkuntza Zerbitzua. Orgeruko argazkiaren zain gaude, esateko benetan, orain norabide honean ikusten dugun proposamena, benetan norabide honean egongo den. Nola egin ez, bete behar horiek betetzeko ere. Hori da. Euskalduntzea bada ere beste ardatzetako bat, beste ardatz garrantzitsuenetako bat. Zirriborroan ez da aipatzen momentu zen murgiltze eredua bere horretan, Euskara ardatz izango duen eredualistasuna hori bai, baina zer ulertu daiteke horren gainean? Barri hori kontu berdinera goaz, zehaztasun falta. Kasu honetan, zer gertatzen da, esaten duena, dokumentuak esaten du, Euskara ardatz duen sistema eleaztiniztunaren alde egiten dugu. Baina gero, hortik gitxira esaten duena da, gaur egun badaukagu sistema hori, eta guk esaten duguna, bueno, daukaguna da bada hori, gure etzat momentu honetan hori ez da nahikoa.
Eta horren aurrean ze proposatzen dugu? Bi proposamen nagusiki egiten dugu. Gaur egun dauden ikastereduak desagertu behar direla, guretzat segregatzaileak diren ereduak direlako, eta bestetik murgiltze eredua. Murgiltze eredua edo eredu orokortu eta bakarra nahi badugu, ezta? Baina izena badu bere garrantzia, baina gehiago du izana. Eta nik uste dut horretan ipini behar dugula fokoa. Gainera guk askotan adierazten duguna. Hori ezarrita bakarrik ez dugu lortuko guztia. Beste neurri asko egon behar dira. Dinota askotan aipatzen duguna, baliabideak, eleaniztasunaren izaera eta ezaugarria jendera harturatuko duen estrategia bat, ebaluazio sendo bat, ikastetxeen hizkuntza proiektu aurrera eramatea. Beraz, garrantzitsua da, aipatu duan bi elementu horiek agertzea, baina horrekin batera beste zeo zer gehiago egin behar dela. Zer eskatzen dugu urrengo dokumentuan? Aurrekoan bezala, garapen handiagoa, zehaztasun gehiago, bereziki elementu bi nagusiki horretan. Zer gertatuko da hizkuntza ereduekin, gure ustez dokumentu irakurrita desagertuko dira, baina nahi duguna da argi irakurtzea, eta bestea, deitu jazu, murgiltze eredua edo eredu orokortu eta bakarra, baino hori ere agertzea. Eta barkatu betzeko, eta horrekin batera ere, beste zenbait neurrik hor agertzea. Egia dana da, hasierako dokumentuak elemento positiboak eri badaudela, hori ezin dugu ukatu. Baina, bi elemento nagusi hauek argi geratu behar direla gure ustez. Beraz, uste duzu hurrengo dokumentuan argiago geldituko dela afera hau, ez zaituztek eskatzen murgiltze ereduaren afera honek zera da gaur egun indarrean dauden ereduak mantentzea eskatzen zaituz? Logikoki, ez badugu zuzen, ez badugu irakurri argita garbi hori horrela agertzen dela, kezkatzen gaitu. Baina, gure ekarpenak bide horretatik joango dira, argi daukagu, kontseiluak deituta, ia hezkuntza eragile gehienok agertu ginela, orain aipatzen dudan eskaera egiten, eta ni uste dut alderdi politikoek sensibliak izan behar dira, hezkuntza komunitate osoa olako puntu baten ados badago, eta ez dira asko olako adostasuna jasotzen dituzten puntuak, baina ustez hori bideratu beharko da, era batera edo bestera. Baiko adostasunez, beraz, puntu honetan. Bai, esango nuke baietz. Dena den, esan behar dugu ez, hezkuntza itun berri hau, Euskal Autonomia Erkidegoaren muinean egongo litzateke, ere muan, hobeto esan da, nazio ikuspegi batetik ez, Nafarroako gobernuaren baitan beste araudi bate egongo litzateke, Ipar Euskal Herrian beste bat, horrek dakarren ondorio eta berezitasun guztiekin, ez da, ez zenolako hausnarketa dakar honek? Gure ekarpenetan eta gure adierazpen publikoetan etengabe esan dugun kontu bat. Dokumentu honek utxunez handi bat badu, hori da. Euskal Herriaren aipamena falta zaiola. Eta guk gure ustez, badakigu EAera lantzen den lege baten inguruan ari garela, baina uste dugu, badaude aurrekariak, dinotuko garatzen dut Angel Institutaren garaian unibertsitateko legea onartu zenean, bigarren artikuluan hori adierazten zen. Bai, arautuko dugu Erkidegoko unibertsitate sistema, baina ahaztu barik Euskal Herrian badaudela beste unibertsitate batzuk eta beraiekiko ze harreman mota nahi dugu. Eta horregatik gure ekarpenetan bi bidetik doaz. Alde batetik arlo pedagogikoan gure ustez, Euskal Herri osoan dauden ikastetxen guztion harremanak bideratu behar dira. Ikastetxen arteko sareak, elkarlana, askotariko esperientzia trukatu. Gure ustez legeak egin behar duena da guzti horreri bidea emon. Badakigu ezin duela arautu EAetik kanpo, baina behintzat, ideia bezala, hau jasota egotea, unibertsitate legean jasota zegoen bezala, nire ustez hori gero zenbait proiektu aman komunak aurrera eramateko, babes juridiko bat dago eta bultzada bat emon behar da. Baina hori da egiten dugun lehenengo ekarpena, baina bigarrena askoz ere indartsuago da. Guk aldarrikatzen duguna da, lege horren bitartez, olako Europar egitura bat sortzea, konsortzio edo Europar dauden figura juridikoak erabiliz, pizkat guzti horreri babesa emoteko. Eta konsortzio horretan edo erakunde juridiko Europar horretan, transfronterizo horretan, egotea ez bakarri Jaurlaritza, baizik eta administrazio ezberdinak, eta inkluso eragile kooperatiboak edo nahi dutenak egon zertarako. Babesteko proiektuiek laguntzeko gaur egun indarrean dauden proiektuak, eta, esango nuke konkretuki, gaur egun esate baterako, gure iparraldeko ikastolek batzuetan daude hor bere kolokan, ez da, pasan urtean gertatutako eta gero, beraiek ere ikusteko badagoela horren atzean olako figura bat,
hori bultzatuko duen. Eta gainera, proposamenean agertzen dira beste bi instituto, euskarari, sortu dezagun beste bat. Ipar Euskal Herria aipatu duzula, ostiralerako deitu duzu ikastolen elkartetik mobilizaziora, izan ere azterketak euskaraz egitea aldarrikatzeko, orain Ipar Euskal Herriko ikasleek ez dakite ez, basoa zein hizkuntzatan egin halko duten, eta beraz mobilizaziora deitu duzu ostiralerako. Bai, momentuz, esan duzun bezala, kezkarekin bizi dugu egoera, pasan urtean, abenduak 14ean zirkular bat adostu genuen Estatu Frantseseko administrazioarekin, hezkuntza administrazioarekin, guztia bideratzeko, baina azken aldian ikusten ari garena da, interpretatu nahi dutela adostu genuena, eta zegoen aukera hori, pizkat geratzea hor, bat bai, bat ez, pizkat, ez dakinik, trileroen jokoen baten pean. Orduan, gure ustez, argi dagona eta esan behar duguna da, ez dago dudarik. Azterketak euskaraz egiteko eskubide osoa dute gure ikasleek. Horrela adostu zen 2009an Euskal Erakunde Publikoarekin eta Frantziako hezkuntza agintariekin, eta hori bete behar da. Eta ikusten ari garena da, ez dakigula zer gertatuko den. Eta denbora aurrera doa, eta laizter egongo dira azterketa horiek, eta oso garrantzitsuak dira, batzuk bestea baino gaiago, baina gure ikaslentzat garrantzitsuak dira. Hori kontutan izan da, mobilizazioetara deitu dugu, elkarteratzeak, eta, zein da horren helburua? Iparraldeko ikastoletako guraso langile eta ikaslei, Euskal Herriko ikastola guztien elkartasuna eta babes osoa adierazi. Eta Frantziako hezkuntza agintariei mezu bat. Horrelako gauza egiten diren, ez daukazu bakarrik zehazka horrean, baizik eta ikastolen mugimenduaren osoa. Era berean, gizarte eragile alderdiei dei egiten diogu, bat egitera, gure aldarrikapenarekin, azken finean euskara eta euskal kultura jokoan ere badago. Bizi nahi badu Euskal Herri osoan euskaraz, ezinbestekoa da, logikoki, gure ikaslek azterketak euskaraz posible egitea, ezta? Hortxe mezua eta hezkuntza itunera bueltatuta, hitz egin behar dugu baita ere segregazioaz, ezta? Hori ze bada beste erronka nagusinetako bat, gaur egun maila sozioekonomiko basuko ikasleek eta baita ere atzerritarrek ez dute aukera berdinak. Konponbide zehatzik barne biltzen ditu testuak lehen aipatu duzu, ez publiko-pribatu dikotomia horrekin hausteko bide horretatik, baina horretaz gain... Puntu honetan barriro ere ez dago zehaztasunik. Esango nuke agian aurrekoetan baino gitziago. Lehenengo erreflexio bat, ni uste dute erreflexio sakona egin behar dena da. Segregazioa, arrakala soziala, dualizazioa, egitura ekonomikoak eragiten du. Eta hori aldatzen ez den inean, zaila da hezkuntza mundutik horreri buelta emotea. Gizarte kapitalistaren ondorio bat da, eta gizarte kapitalista baten gaude. Hortik aurrera, ikastetxeek, ikastolak zer egin dezakegu? Lagundu dezakegu, arrakala sozial hori handiago izan ez dadin. Eta guk ustez, funtzio hori bete behar dugu. Baina jakinda ere, nun dauden limiteak. Nik uste hori barneatu behar dugula, bestela, emoten du, hezkuntza munduak konpondu dezakela hori. Eta gure ustez, lagundu dezakegu arrakala handiagoa ez izaten, eta inkluso kaso batzuetan buelta emoten. Horretarako, gure ustez oso garrantzitsua da gainera, kanpotik etortzen diren ikasleen, beraien jatorrizko izaera hori errespetatu. Jatorrizko izaera hori errespetuta Euskal Herritar izateko baliabide guztiak eskaini behar dizkiegu. Eta aldi berean beraien ekarpenak aberastasun gisa ulertu behar dugu. Horrela nik uste dut jorratu dezakegula. Neurre konkretuela joan da, bereziki bi aipatuko dut. Bat, legebiltzarrean egin genuen agerpena izan genuen, bota genuen, eta gure ekarpenetan orain barri hori agertuko da. Eta da, ikastetxe guztiak behartzea sozialki egoera zaurgarrian dauden ikasleak era progresiboan jasotzera. Bere eremuaren arabera, dagozkien kopuruan, oreka bat ezarri arte. Badakigu ez dela politikoki zuzena proposamen hau, eta batzutan ikuspegi pedagogiko batetik igual, baina edo benetan olako jarrera gordinak hartzen diren, edo bestela gaiari ez diogu buelta emongo. Eta gero bigarrena, kanpotik datozen ikasle gehienak datoz matrikulazio garaitik kanpo. Eta eskolaratzea ez dute beraiek erabakitzen. Erabakitzen du eskolatze batzordea. Eta eskolatze batzorde horren funtzionamentuan hezkuntza eragileok ez gaude. Gure ustez bada garaia hori horrela agertzea, ni argi daukat, nahiz eta beste hezkuntza eragileekin egual batzutan gauzak berdinez ikusi, hori gure artean egingo bagenu, orekarako bidea egongo zala.
Eta gai honekin nolabaiteko lotura ere baduena euskalduntzearena, ezta? Nola uztartu ez euskalduntze prozesu hori eta inklusioa. Bai, egia dana da, momentu honetan gure kezka ez da bakarrik kanpotik datozenekin, baizik eta bertokoekin. Beraz, baina bai, egia dana da gure ganatortzen direla, gure euskara eta euskal kulturaren ezagutza oso urria duen ikasle kopuru handi bat. Garai batean esaten gero eta handiagoa, eta egia dana da, gaur egun, pandemia dela eta nahiko epeldu dela, baina etortzen dira, eta agian hau amaitzen denean gehiago etorriko dira. Beraz, formula berriak topa behar du. Ikastolen elkarteak orain dela bizpahiru urte Jaurlaritzari olako proposamen bat eraman genion, ezta? Eta proposamen horretan gure kezka nagusia zen berezik adin batetik gora ikasleek ezin dira zuzenean geletara sartu. Ez badut ezagutzen euskera, eta kasu batzuetan ez euskera, ez gaztelera. Horretarako, harrera gelak edo deitu nahi duzu moduan, pentsaten genuen zela formula egokiena. Lehenengo, gure hizkuntza ikasi behar dute. Eta horretarako proposatzen genuen olako espazio neutroak, nun herri batean, publikako ikasleek, ikastolakoak, estado eskoletakoak, hor bertan egotea, ez dakigu zenbat denbora beharko den kaso bakoitzean, baina 3, 4, 5, 6 hilabete, lehenengo eta behin hizkuntza menperatzeko. Eta hortik aurrera ja gelaratzea. Gaur egun gelaratze hori egiten denean, ez dakinik 15 urteko, 14 urteko ikasle bateaz, datorrena euskera jakin barik, batzutan euskera ez gaztelera, ez ingelesa gelara sartu, horrek ez du zontzurik, ez da. Eta euskal kurrikulumaz ere hitz egin behar dugu, ikastolen elkartetik horren aldeko apustua egiten ari zarete, duela hainbat urte, gaur egun gogoratu ezagun, ez? Kurrikulumaren erdia Madrilek erabakitzen duela, galdera da, gai honi buruz hitz egiten ari da, hezkuntza itun berrian? Bueno, beste hutsune handi bat. Guretzat gainera, aipagarriena, ez da, agian ezagertze euskal kurrikuluna ia testu osoan, behin agertzen da aipatuta, eta agertzen da institutu baten funtzioen batzuen barruan. Baina ez da oinondik garapenik, ez ezer. Guretzat, estatu guztiek gai honi sekulako garrantzia moten diot, ez da? Herri baten hizkuntza, kultura, historia, izaera transmititzeko eta mantentzeko oinarrizko tresna bai da. Beraz, gure ustez, gure akordio horretan, gure legean, bestera batera tratatu behar da. Azken finean, ondo dakigu, gai honetaz lanketa urriak izan direla. Eta ni uste hori bultzatu behar dela. Eta urrengo, gure karpenetan agertuko den elementu bat noski badela, eta espero dezagun urrengo dokumentuan behar den garrantzia emongo zaiola gai honi, ez da? Baina esan dakoa, alde batetik eragina du hizkuntzan ere, azken finean ezin da ulertu euskera eta euskal kurrikuluna lotuarik, azken finean ikasle batek euskalduna bihurtu da, euskera jakin dezake, baina euskalduna benetan izateko guretzat tresna ezinbestekoa da euskal kurrikuluna, izaera ez da kurrikulunan definitzen da, zer nolako gizartea nahi dugu euskaldunok, zer jakitea gure seme-alabok nahi dugu, eta gero zuk aipatu duzuna, estatutik badaukagu muga bat, baina nik uste ere muga horreri aurre egiteko inteligentzia egin behar dugu, gure ikasmaterial gintzaren bitartez, esate baterako. Hordan, formulak pentsatu beharko duguz, baina, ez bada aipatzen, komplikatua da, gaiari aurre egitea. Lehen zirriborro baten gainean hitz egiten ari gara, oraindik ere hilabeteak beharko dira itun horri osotasunean heltzeko. Dena aipatu duzu ez, eremu batzuetan zailtasun faltak direla, beste batzuetan hutsuneak, esango zenuke testuari mamia falta zaiola, besterako gai batzuei heldu beharko litzaiokela ere? Bai, aipatu duenak, hori garbi dago, behintzat horiek garbi. Badago, olako prozesu batean erreflexio sakon bat. Hasierako testua zer nahi dugu? Zabala izatea, zehaztasun gitxirekin, edo oso osatua. Hau da, lehenengo dokumentua 110 folio baditu, eta gai guztiak zehaztasunez agertuko balira, zer esango genuke. Dena landuta dago, ez dago ezer egiterik. Beste estremoan zer dago, zehaztasun gitxirekin. Ekarpenen garaian osatzeko aukera egotea. Gu pentsatu nahi dugu hori horrela egingo dela. Baina, oraindik ere ez dakigu. Egia dana da, agian guretzat momentu honetan legebiltzarra justo beste estremora joan da. Agian lehenengo testuan ere zehaztasun batzuk gehiago egon litezkeen, ez da? Baina, horrela aurkeztu du. Horan, guretzat, orain momentu honetan eta urrengo dokumentuari begira garaia da. Gure ekarpenak ere, 14 edo 15 foliokoak izango dira,
gai askotan baditugulako ekarpenak egiteko, eta pentsatzen dugulako zehaztapen maila bat egon behar dela, Karo, legea dator, legean ja zehaztapen oso egon beharko da. Baina zaten dago, elemento nagusi bat, bete beharrak eta konpromisoak. Horretan guk espero dugu, bintzen ja batzuk agertzea, identifikatuta, ez dakinik pizkata salduta, eta gero legean agertuko dira beste maila batekin, baina urrengo dokumentuan hori agertu da. Eta euskararena ezin bestean. Euskal kurrikuluna aipamena, Euskal Herrian inguruan egin ditugun ekarpenak, ni mezu bat luzatu nahi diot alderdiei. Euskal Unibertsitateko legean agertzen zena, bintzak gutxienez, oraingoan agertu beharko lirateke Euskal hezkuntza sisteman. Nire ustez, eta egiten dugun proposamenak oso zintzudunak dira. Nik uste dut herrialde guztiek daukatela hori ez da, kanpoan garatu alba da, hori egin behar dela, ez da. Epatu dugu ez, Eusko Legebiltzarrean alderdien artean ematen ari dela eztabaida nagusi hori, naiz eta gero eragileek ere ekarpenak egiteko aukera duzuen. Parte hartze mailarekin nola konforme zaudete, ala handiago izan beharko luke, nola ikusten ari zarete prozesua? Suposatzen dut eragile guztiok izango genukela parte hartze gehiago nahi dugula, hori logikoa da, ez da? Baina, nik uste dut momentu honetan ipini den maila, momentu egokia da. Alde batetik egon da agerraldia, orain daude ekarpenak, eta hori da bakarrik akordioa osatzeko, gero etorriko da legea. Espero dezagun legearen prozesuan ere egotea gauza bardina. Agerraldiak, ekarpenak. Beraz, guzti hori betetzen bada, nik uste dut, parte hartzeko aukera, maila on batean egon direla. Eta gero ez dezagun astu, dinote, batzutan eragileok igual pizka trampa egiten diogu gure buruari, baina guk gaur egun hemen egonda, gure prentza oharrekin, gure eskola publikoak bere manifestazioekin, eragiteko gaitasuna daukagu eta erabiltzen dugu eta alderdiekin eskatzen dugu bilerak, eta beraz, parte hartzen formala nire ustez mailan egon da. Gehiago posible, logikoki, beti gehiago posible da, baina ez dezagun aztu, agerraldiaten 100 eragile agertu ginela. Dinoto, lako prozesuak etengabe errepikatzea ere ez da bat ere erraza. Eta orain, nik uste dut, algodoiaren froga horregongo dela, ikusiko dugu, 100 horietatik zenbat egingo dituzke ekarpenak, eta ekarpene hori ez ezakuntasun maila izango duten. Hor ikusiko dugu, benetan, eragiteko gogo hori dagoen, ni oso garbi daukat, eragile nagusiek egingo dugula, eta horretan dana ipiniko dugula, eta gero, egiten dugun ekarpen bakoitzak komisioan bozkatuko da. Horan horre, ikusiko dugu bakoitzak zeren alde edo zeren kontra egiten duen. Beraz, uste dute prozesuan momentuz, baina esan dakoa, oraindik ere falta da, legea artikulatuaren inguruan agerraldiak egongo direla ez, aldez aurretik izan guretzat egon beharko direla, eta gero ekarpenak. Orduan, momentuz, egokia. Ikusiko dugu zenolako bidea egiten duen guzti honek urrengo hilabeteotan, eta amaitzeko baita ere, hezkuntza arloan beste erronka nagusinetako bat badago ez, eta hori da demografikoa, badirudi jaiotza tasa beherantzako joera izaten jarraituko duela aurrerantzean ere, aurre matrikulazioak nola doaz? Gurea oso ondo. Egia esan da oso sorpresa positiboa izan dugu, ez genuen espero, egia esan da, guztioi gertatzen zaigun bezala, ikastola baten edo bestean, agian ez dugu guk espero genuen zifrak euki, baina egiten badugu argazki orokor bat, nik uste dut euskal gizarteak zein den gure eredua argi duela, eta horren aldeko apostu sakona eta argia egin duela. Beraz, orokorrean oso pozik gaude, emaitzengatik. Gero oso kezkatuta gaude egoera orokorrengatik, ze moten du, jaiotzetasaren berakada ez duela maierarik. Suposatzen inoiz ikuiko duela, baina momentuz ez da ikusten. Eta horren aurrean neurriak hartu beharko dira, benetan, bestela, ez dakin izen bat gela itziko dira, eta nik uste dut, arriskoa eta aukera da. Aukera da beste formula batzuk horregara emateko, hezkuntza prozesuak beste era egokiago baten aurrera eramateko. Beraz, gu posik, baina kezkatuta ere, ikusten dugulako, berakada hori ez duela amaierarik, eta egia esan da oso ume gitxi jaiotzen ari dira. Ez dira gutxi hezkuntza arloak dituen erronkak urrengo hilabetetarako, esan bezala ikusiko dugu zen nolako bilakara duen hezkuntzarako itunak. Koldo Tegitu, ikastolen elkarteko lehendakaria, mila esker beste behin gurean izatagatik. Mila esker zuoi. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko solasaldiarekin. Gaurkoan gurekin izango ditugu Alaitz Argandoña eta Eneko Ander Romero. Orain arte.
Zerk egiten zaitu gaiztoa beti zorrotza, garratzak zure hitzak. Zenbat laino beltz, besarkada bat behar duzu baina kiratxa, jasan ezina da. Bakarrik zaude, bere zuloak, malkotan errua ez duzu inoiz bilatzen zure etxean. Sede zuloan, ilunpetan ikuste zein omen da zure zauria. Baina zurea da, egindako mina. Gustoko ez dudan arren, ez gara desberdinak. Gustoko ez dudan arren, ez gara desberdinak. Zepena musikan ere polizia, etxea zutan da eta zutxioka, txikoka jateia. Esan behar nuen, hemen edo nor jainko da, fededun bakarra, beraren arren. Ez da zure erroa, sentitzen duzuna, baina zurea da, egindako mina. Gustoko ez dudan arren, ez gara desberdinak. Gustoko ez dudan arren, ez gara desberdinak. Ardilatzen herrian, arilatzen erdian, ardilatzen herrian, arilatzen erdian, ardilatzen herrian, utzaren aberrian, laino beltzen erdian, ardilatzen herrian, ardilatzen herrian, arilatzen erdian, ardilatzen herrian, berde zuri gorria, utzaren aberrian, arilatzen erdian, ardilatzen herrian, herrian deserrian, ardilatzen herrian, arilatzen herrian, arilatzen herrian, baina blatu herrian, arilatzen herrian, aitezin herrian, gustoko ez dudanaren, ez garen desberdinak. Ez da zure errua. Zuk nahi ez arren, laino beltzek hitz egiten jarraituko dute, eta zer ekaitzaren barruan beraiek gaude. Nahi ez arren, laino beltzek hitz egiten jarraituko dute, eta zer ekaitzaren barruan.
Eta egunero lege solasaldiari ekingo diogu, eta erretarako gaurkoan gurekin ditugu alde batetik Alaitz Argandoña, eguerdion? Eguerdion, Leire. Eta bestetik Eneko Ander Romero, ongi etorri. Martxoak 8 begira jarriko gara gaurkoan, gogoratu asteburuan izandako sexu erasoak gaitzesteko manifestazioak izan zirela atzokoan, bai Tolosan eta bai Barakaldon, horri buruz ere hitz egin genezake gaurkoan zehar, baina martxoak 8 emakundek egindako kanpainan zentratuko gara baita ere, izan ere aurten edertasun kanon zorrotzen aurkako kanpaina abiatu dute, hipersexualizazioa jarri dute fokuan, eta azaldu duten espresio sozial hori ez da gauza berria, jakina denez, baina sare sozialen erabilerarekin gorakada izan duela presio horrek. Entzun dezagun Beatriz Artolazabal berdintasun sailburuak esandakoak. Urtero gai bat aukeratzen dugu eta aurtengoa hau da. Emakumeek gizarte honetan jasaten duten gehiegizko presioa euren gorputz eta itxuraren gainean. Argi daukagu presio horrek mugatu egiten duela emakumeon bizitza. Horregatik, dei bat egiten diogu gizarteari. Eta dei hau ez da salaketa batean geratzen soilik. Itxaronpenezko mezu bat bidali nahi dugu. Garaiz gaude. Garaiz gaude gaur egungo neskei beste etorkizun bat eskaintzeko. Euren gorputz eta itxuraren gainean halako presiorik jasan ez dezaten. Egoera aldatzeko garaiz gaudela dio, eta horretara bideratu nahi dute baita ere kanpaina. Lehenik eta behin ez iruditzen zaizue gaiaren aukeraketa? Pasaren urtekoan nik uste dute zen potenteagoak akotzen artean, nik uste dut hau bai da gai garrantzitsua, baina ikusten ari garenaren arabera, jendea hiltzen ari da, ez, hiltzen gaituzte, eta hiltzen berez, eta hainbat eraso sexista jasotzen ditugu edo pairatzen ditugu, beraz nik uste dut ez dago nire eskuetan ipintzea gaia, baina nik uste dut egoera larrian gaudela eta nik uste dut beste gai batzuk igual izan ahalko ziren, ez dakit, potenteagoak edo moztu beharko direnak, ja. Egia da, azkenean kanon estetikoek bai zapalkuntza itzela suposatzen dutela, bai emakume gazteengan, bai orokorrean emakumeengan bere bizitza osoan eta hori ukaezina da. Alaitzek esan duen bezala, pasan urtean zentzalanaren inguruan hitz egin zen, eta hori bada gai oso potente bat. Nik aurten esperagarria zen, ikusita zeintzuk diren egoerak bereziki soldatapeko lan feminizatuetan eta prekarioetan hortik igual labiatzea, greba asko daude, eskakizun asko, baina erabaki dute gai honetan geratzea, importantea da, baina nik uste igual interesgarriago izango litzatekeela mugimendu feministarekin harremanean jartzea eta agendak, pizkat agenda instituzionala emakundek aurrera erabaten duena, zein mugimendu feministako agendak bat egitea edo gitzinez Eusko Jaurlaritzatik hori aintzat hartzea, interesgarriago litzateke sinergia handiagoak sortuko luke horrek. Izan ere, agian, gazteengan jarri dute fokua, emakume gazteengan batez ere, baita ere, jakinda, ez, pandemiaren ondorioz eta sare sozialen erabileraren ondorioz batez ere, zenolako ondorio psikologikoak pairatzen ari diren neska gazteek, ez, presio estetiko horrekin lotuta esaterako. Gaixotasun mentalak areagotu direla pandemian, ez, konfinamendu garaian, bai sare sozialengatik eta baita hori elikadurarekin lotuta dauzen gaixotasunak, anorexia eta holan, eta egia da betidanik datorren gai bat dela, nik uste dut ezinezkoa dela modan egotea, azken finean aldatzen dira momentu batetik bestera, bai mai gainean ipiniko nuke eta bai ikusten dut hori hipersexualizazioarena eta batez ere umit txikiekin gertatzen ari dana, ez? Osea, azken bolada honetan ez dakitudan izan zen hori bainu jantzietan hasi ziren agertzen rellenoak eta holan eta hori lotsagarria zen. Eta nik uste dut hor bai baina beharko direla mugak aurten inauterietan beti egon dira mozorroak mutilentzako, neskentzako mozorroak beti izan dira oso sexualizatuta, baina orain umetxikintzuentzako mozorroak baitan gertatzen da eta hori bai moztu egin behar da, osea nik uste dut adintzikiko umeak zaindu behar ditugu eta hor bai nik uste dut muga jarri beharko direla.
Bai, aipatu behar da, sare sozialen inguruan hitz egiten dugunean esaten dugu, aipatzen ditugu zozera abstraktua izango balira bezala, edo sare sozialen presioa. Sare sozialetan egiten dana da, jada existitzen diren diskurso hegemonikoak garatu eta inkluso diskurso hegemoniko horiek sortzen eta bideratzen dituzten diskurso horiek amplifikatu. Baina presio hori badakigu nondik etorten dan publizitatetik, etorten da komunikabideetatik, etorten da serie eta filmetatik. Sare sozialek nire uste apalean hori amplifikatzen dute, baina ez dute berez ezer sortzen. Aipatu beharra dago, pasen egunean oso ezaguna den serie baten zuzendariari edo gidoilariari, elite seriaren gidoilariari galetu zioten zergatik gorputzain normatiboak ziren, eta pentsatu behar dugu berez direla jende gaztea geltzen dana serian, adingabeak izan beharko zirenak, ez dira, baina bueno. Eta berak esaten zuen mundu idiliko bat sortzen zuelako. Eta, klaro, mundu idilikoan ez dauz potoloak, ez dauz burusoiak, ez dauz jende itzuzia, eta modu esplizituan esatea benetan kezkagarria da. Eta hori da eskaintzen dugu digutena zera egoitik behera ganera, ez alboetatik, ez zareetatik, ez goitik beherako. Nik sare sozialak aipatzerakoan pentsatzen dut, igual lehen, nire garaian, dinot ez genituen hainbeste argazkiak ateratzen edo konpartitzen eta gaur egun, jende guztia dago momentu oro argazkiak ateratzen konpartitzen eta arduan gero argazki horiek modifikatzen dute hobeto agertzeko dana alakoa eta ez dakite hor ikusten dute igual arriskutsua izan daitekela, ez? Eta zelan ikusten gaituzte kanpotik eta zein da, zuk esan duzu mundu idiliko batean, zein da nire irudi idiliko bat, erakusten dudana beste jendeari, ez dakite. Gero nik ez dut oso ondo ulertzen, ze batzutan nire lagunek badakite nola nahi zen, orduan nik filtro bat ipintzen nire argazki batean zuri bidaltzeko igual ez dauka zentzurik. Baina igual pandemia garaian, konfinamendu garaian jendea, igual bakarrik ezagutzen zuten elkar, olako tresna baten bitartez, agian hor bai sortu aldira inseguritateak eta gero pentsatzea jo, eta gero berarekin topo egiten baldin badut, zer pentsatuko du nitaz, azken finean erakutsi diodan aurpegia ez da benetazkoa nirea edo dana alakoa, ez dakit. Bai, egia da, sare sozialek reflejatzen dute realitate bat dana, realitate sozial bat dana, sare sozialetik kanpo eta egia da, adibidez, app Instagram bezalako edo Facebooken inguruan hitz egiten du, baina ligatzeko direne aplikazioetan, Tinder, Grindr eta horrelakoetan ikusten dugu nola gorputz hipersexualizatu eta hipernormatiboak saldu egiten dira edo beto saltzen direla, baina ere nire ustez sare sozialek aukera bat eskaini aldute bestelako gorputzak erakusteko, bestelako diskurtsoak garatzeko, uste dut gertatzen ari dela, oraindik noski eta tamalez ez da hegemonikoa edo ez da nagusia, baina beste nolabiteko zirrikituak aurkale sozialetan, eta hori interesgarria da ere jende gaztearentzat. Enpresa pribatu batzuk, modakoak eta horrelako diskurtsak ere erosten hasi dira, ala nolan, zere tallas grandes hitz egiten dut eta gero tallas grandes agertzen da gorputz normatibo bat. Eta ez dauka zentzu handirik, baina nik uste dut sare sozialek nolabiteko zirrikituak eta bideak eskaini dizkiela bereziki jende gazteari. Honetaren bestalderari begira eta baikortasunez begiratzeko bagune bat ere, ez? Dena den ondorioak pairatzen ari dira dagoeneko gazteenek, batez ere datuek erakusten dute, retoke estetikoek gorakada itzela izan dutela azken 2 urteetan, filtroen eraginez, batez ere diotenez beraiek edota ikerketa txostenek ere, eta baita ere TV3, Kataluniako kate publikoan agertu zen, hainbat gaztek ez dutela musukoak endu nahi, ez daudelako eroso dagoeneko beraien aurpegiarekin, eneko ez dakit kezkagarria, ez dakit nola ikusi duzuen egoera hori, ez dakit alboan dituzuen lagunek ere horrela pentsatzen duten, alaitz? Nik lehen komentatu dut, nik bai ikusten dut, niri gertatu zaidala, azken finean, zauz, babestuagoa, batzutan igual, ez da gauza bera, baina ez da gauza bera eramatea hilea solte edo koleta batekin edo moño batekin zauzela hor, erakusten zure aurpegi guztia, ez dakit, nik ikusterakoan,
krudelegi iruditzen zait hain jende gaztea holan sentitzean, baina bai empatizatzen nuen apurtxu bet horrekin, ez? Eta igual jendea gertatzen dena edo igual niri gertatu zaidana batzutan da hori musukoarekin zuk konpletatzen duzunez aurpegia ikusten duzu zure gustokoa izango ziren gauzekin. Eta orduan igual hori niri gertatzen baldin bazait norbait ezagutzerakoan hori kentzerakoa musukoa pentsatuko du, bera pentsatu du ni naizen baino guatpagoa edo bere gustokoa, ez? Musukoa kentzeko momentu arraro hori. Eta bai ikusten du, beldur hori pena ematen dit, porque bai, harrigarria da eta, baina zentzu batean ulergarria ikusten dut. Bai, nik uste dut guztioi gertatu zaigula momentu baten erosago egotea musukoarekin, ez bakarrik pandemia kontuengatik, baizik eta kontu estetiko batengatik guztioi edo jende askori gertatu zaio edo zaigu inkluso. Nik uste dut horren atzean beste kontu bat dagoela ez dara, hainbeste estetikoa ere, nola sozializatu dira umea nerabezaro, azikerako nerabezaro horretan bereziki eta horretaz ari ziren TV3-en ere, jendeak galdu du ohitura, edo gazteek galdu dute ohitura beste gazteekin sozializatzeko. Ez dira eskoletan ikusi, kaleetan ez dira ikusi, ez daude dituta talde handietan egotea, eta maskara azkenean da babespen. Hori dut gertatu da, niri gertatu zaite klasea emotea eta egotea jendea zera kaputza bat jarrita, eta kaputzaren logikaz da bardina, da distantzia jartzena. Eta nik uste dut hori ere gertatzen nahi dela musukoekin. Ez dute nire aurpegia erakusten, eta orduan horrek jartzen du norabiteko distantzia bat beste pertsonekin. Lehen aipatu duzu, hezkuntza alorra eta hezkuntza alorrera egingo dugu salto, izan ere hezkuntza itunerako akordio zabal baten bilari dira Eusko Legebiltzarrean, ostiralera arte dago epeak, alegazioak aurkezteko, eta momentu zirriborro baten gainean ari dira eztabaidatzen eta alderdien artean ere desadostasunak nabariak dira, batez ere Aiotaren eta PSeren artean momentuz oraindik ez dago akordiorik, ikusiko da zertan geldituko den, titulartasuna, segregazioa, euskaldun hainbat gai dira mahai gainean, Koldo Tegitu ikastolen elkarteko presidentea izan dugu gurekin duela gutxi eta hauze komentatu digu. Titulartasunaren gaia nik uste dute argi daukagu, ezta? Hor proposamenen artean Euskal Hezkuntza Zerbitzuaren proposamena dago, zerbitzu horretan bete beharrak eta legean agertuko diren konpromisoak eta bete beharrak betetzen dituzten ikastetxeak egongo dira, administrazioaren titularitatekoak izan ala ez. Guretzat hori aurrera pausu bat da, nahi badugu gaur egun dugun sistema duala gainditzea eta guretzat hori da helburua, guretzat norabide honean doan pausu bat da. Nola ari zarete jarraitzen esaten ari dira, hezkuntza itun berri honek dikotomia publiko eta pribatuarekin apurtzera datorrela, baina eskola publikoatik diote ez dela ardatz bezala jartzen ari eskola publikoa, desadostasunak nabariak ere eragileen artean ez, eta eztabaida puri-purian, zuek nola ikusten duzu gaia? Nik goratzen dut, eta hezkuntzaren gaia oso komplikatu da herri honetan. Gainera, hezkuntzaren estruktura ez dagoenean gure esku hori goratu behar dugu. Itunpeko eskolak existitzea edo ez existitzea ez da Eusko Jaurlaritzaren eskumena, hori Madriletik dator zuzenean, baina gogoratzearren gutun soziala eta eskubide sozialen karta erabakitzu aurrera eman zanean, hezkuntzaren gaia erabaki izan kajoi batean lagatzea ze gai korapilatzuia da. Orain Eusko Jaurlaritzak hartu du eta arazo nagusia dauka bere gobernukidearekin, ez bere oposizioaren lehenengo indarrarekin, baina oposizioaren lehenengo indarrak Bilduk badauka ere arazoak bere gain. Noraino helduko dan itun hau edo zenbateraino izango da benetan integratzailea itun hau, nik nire duda sakonak ditut. Ez dakit nola amaituko duen, hau da etengabeko debatea eta ez da itun honekin itziko, hori argi izan behar dugu, baina ikusiko dugu nola amaitzen da politikoki eta praktikoki noraino heltzen garen honekin. Zuk aipatutakoa, hainbat aldiz hitz egin denez honetaz, eta hainbat buelta eta piribuelta, dinot, ikasleok egon beharko dira soratuta, urte batzuk pasatu ostean berriro aldatzen da, eta berriro aldatzen da, eta berriro aldatzen da. Azken finean, ez duzu epe luzerako
proiektu bat non zuk kokatu alduzu zure burua eta ez dakit irizpide batzuekin eta esatea behitu. Berdin dit, errepikatu aldut behin, ez, birritan, ez dakit non, orain atzera pausua, orain ikasgai hau eukiko du garrantzi gehiago, gutxiago tinot, nik uste dute, hori, batez ere ikasleak zoratzen ari dira, eta gero politikoki, nik uste dut batzutan erabiltzen den gai bat dala, ez, hori, politika egiterakoan edo bultzadak egiterakoan, eta nik beti nire iritzi pertsonal izango zen hori inbertsio gehiago sartu behar dela eskola publikoan, ze hor guztiok sartzen gara, eta nik uste dut hori tresnak ipini behar ditugu hor, guztiok eskubide berdinak eukitzeko, baina, klaro, hori da nire iritzia. Bai, segregazioari ere nola aurre egin, hor dago mahai gainean, gai potoloa ere horixe, baita ere, gizarte egituratik bertatik datorrena, ez bakarrik hezkuntzaren alorretik, beraz, arazoak sakonak dira, errotik heltzekoak. Bai, bitu, nire izan naz, betidanik eskola publikoko ikaslea. Nire bilbide osoan zehar. Eta segregazioa zer den ikusi izan dut lehenengo pertsonan, ze, klaro, auzo pobre bateko edo zonalde pobre bat altzen zuen eskola batekoa nintzen kasunetan Kontzako eskola. Eta horra segregazioaren arazo nagusia eredua zen. Nintzen D-eredua lortzen zuen bigarren kurtsoa eta desberdintasuna A eredua eta B eredua eta D ereduen artean markatu izugarria da. Inkluso Instituto Zentralaren arteko desberdintasuna, Unamuno Institutoa eta Alboko Institutoa Cervantes, Bertendona barkatu, ere ikaragarria hor dago segregazioaren maila oso handi bat. Eta nola guraso askok bilatzen zuten beste eskola batera eraman, beste eskola horretan saltzen ziren beste zonalde batekoek, eta hor dago segregazioa. Titulartasunean, segurenek titulartasunak hainbat herrietan oso piso handia izango du itunpekoa izatea edo administraziopekoa, baina ereduak egiten du segregazio nagusiki herri honetan. Guztiz ados, nia eredukoa izan naiz, beti arangoitin, bai, eta bai ikusten dute kristonaldea dagoela. Bai, nik goratzen dut, eta Instituto Zentrala jartzen dut adibide gisa, instituto oso handia dalako, eta bertan emoten ziren praktikamente gauza guztiak, kurrikulumeko ikasgai guztiak eta ramifikazio guztiak, erabaki izan bere garaian eta oso interesgarria ditu zitzaidan, B ereduko ikasleak, hau da ikasgai batzuk egiten dituzte gaztelaniaz, baina beste guztiak euskaraz, euskarazko taldeetan sartzea eta bakarrik apartatzea edo bakarrik aldatzea ikasgai horietan. Hor arazo nagusia ziren izan ez ikasleak, ez irakasleak, gurasoek izan ziren, guraso askok ez dut izango guraso elkartea, baina ez zutelako nahi B ereduko ikasleak D ereduko ikasleekin batzea. Hor ere, modu oso kritikoan ikusi, gure burua modu oso kritikoan begiratu beharko genuke. Zer, zuten emoten du debate hau dela oso politikoa eta oso kanpokoa eta oso makroa, baina gero oso mikro ere izaten da. Bai, elkar bizitza, ez? Ea bilatzen dugun edo lehentasunik pintzen dugu nire umeaz eta... Proposamenin artean hezkuntza itunerako da eredu horiekin amaitzea, ez? Eta murgiltze eredu bat ezartzea hor, zen honak ondorioak ekarriko luke horrek, zuen ustez? Positiboak, herri honetan mundu guztiak gaztelania hitz egiten du edo frantzez hitz egiten du, iparraldean, baina euskaraz oraindik ez gara gehiago bat. Komplikatua da, ikusita Katalunian gertatzen ari dana. Justo Katalunian zer gertatzen ari dan murgiltzerekin eta zer erasoak jasotzen dituen Madriletik eta tribunaletatik, eta hemen horretara baldin bagoaz nola egingo dugu, nola gaindituko ditugu arazo sozial edo arazo juridiko beto esan da. Hoiek nire dudeak ditut. Azken finean aurrekoan komentatu genuena, nik uste dut euskara ezin du harremanatu hezkuntzarekin, baizik eta hori aisialdia, bizitza, nik uste dute hori transversala izan barko dela eta hori lortzea oso zaila da. Ikusiko dugu zenolako bidea egiten duen hezkuntza itun honek, luzerako baita eztabaida. Datorren urterako espero da ez legea aprobatzea, baina ikusiko dugu esan bezala. Eta oraingoan nazioartera begira ere jarri behar gara, nola ez, duela astebete gertatu
zen, inor gutxik, espero ez zuen hori ez, Errusiak azkenean inbaditu egin zuen Ukrainia eta dagoeneko ondorioak ikusten ari gara zintzuk diren, ez da, bombardaketak, hainbat pertsona ihes egiten ari direla, 1,5 milioi baino gehiago, 700.000 inguru dira dagoeneko refuxiatuak direnak, edo asilo eskaera egiten ari direnak, ihesaldian daudenak. Nola ikusten duzu egoera, ez da? Duela astebete, esan bezala, inor gutxik espero ez zuena, zirudien Putinen hor dago bat zela, baina zuela hori egingo, eta orain ere ziurgabetasunarekin ikusten da. Gaur bilduko dira berriro Errusiako eta Ukrainako ordezkariak, negoziazioekin jarraitzeko, baina ez dakigu zein puntura arte izango dituen erantzunak. Lehenengo eta behin nik uste dut erramaitzela dela, inor espero ez duena. Bigarrena beti ekonomia hor dagoela, bai politikoki, baina nik uste dut ekonomikoki dela gako nagusia, eta gero ondorioak beti jasotzen dituzte pertsona berdinak, eta kasu honetan izango dira herritarrek, ez? Dinot. Eta gero ikusten ari garena dela, nola dauz refusiatu mota ezberdinak, bai? Ez da gauza bera Ukrainiatik etortzea eta hor Irunen ongi etorria egongo dala eta 150 pertsona hor joango direla, eta guztiz ados eta ongi etorriak izatea. Eta gero, zelan beste munduko punta batetik etortzen direnak ez daukate olako ongitorriak, ez? Osa, dinot, hemen Bilbo pasaren astean egon zen mozio bat plenoan atzuriko esiak kentzeko, Iralako parkean agertu dira pintadak prohibido moros, dinot. Guazen bai aztertzera, hori zenolako, ez dakit nik razismoa den edo aporafobia, edo ez dugu pobrerik nahi gure herrian, eta gero inbazioa bera nola ezberdintzen den, ez da gauza bera Israelen gertatzen dena edo Ukrainian gertatzen dena, eta erantzuna guztiz ezberdina da bai estatu batutatik datorrena edo Europatik, ez? Bai, apunte bat egiteratik, biak aporafobia eta rasismoa dira. Ze izan ditugu errefusiatu asko Siriatik eta orokorrean Afrika iparraldetik eta Asiako Oriente Mediotik, baina eta jende diruduna zan edo klase ertain altu batekoa eta ere egoera bardinan ikusi dira. Beraz, nik esango nuke biak. Eta nik uste dut, sinismo, Europak dekon sinismo hau da Putinek erabili duela inbazio guztiz imperialista bat egiteko. Ze negoziazioak hasiko dira orain, baina eske negoziazioak egon ziren, ze egu da orain dela 8 urte hasi izan Euromaidan eta gero Euromaidan, hau da, Europar Batasunak elikatutako ultraeskuina batengatik, eta akordio batzuetara heldu ziren Minskeko akordioak. Eta inork ez du presionatu Ukraina itun horiek betetzeko. Inor. Eta Putin momentu baten ikusi du bera aukera eta esan du behitu. Haiek zinikoak baldin badir, haiek ziniko batzuk dira eta honekin justifikatu aldote nire inbazioa. Eta norko erdenduko du? Hori, jendeak. Baina eske jendea Ukrainarrek bombardatuak direlako eta egon direla 8 urtetan markatu, derrigortuak hainbat gazte joateko Donbassera gerra egiten, eta horiek ere askok ihes egin dute, 8 urtetan egon dira milaka hildako Errusiako partean eta milaka refusiatu, Errusiako jendartea zebitu zer ondorio ekonomikoak izango duen Errusian, eta betetzen zer egiten dugu, eskalada militar itzela Europaren partetik. Armak saltzen edo eta oparitzen ari dira, eta erantzun guztiz autoritarioa. Gaur agertu da parlamentuan Pedro Sánchez esaten RT eta Sputnik komunikabideak itxiko dituela. Ez da konstituzionala, baina zuzenean, ezin du hori egin. Epaile batek bakarrik itxalitu komunikabideak Espainian, eta esan du, eta egingo du, eta de facto saltzen bazarete zuen moietan, eginda dago. Ezin ditugu RT eta Sputnik jarraitu Instagramen. Beraz, kezkagarria gerra, baina kezkagarria da herritar bezala biziko duten haiek, seguru ze haiek bizitza dau arriskuan. Haiek, Errusiarrek eta geu. Ze hau honek ondorio asko izango ditu eta ez dira oso positiboak izango inondik inora.
Ikusten ari gara, zenolako jarrera hartzen ari duen Europar Batasunak, esan bezala bakearen izenean, armak ara bidaltzen, zeharkako gerra hori elikatzen, baita ere zigor ekonomikoak, zenolako ondorioak izaten ari duen baita ere herritarrengan, diru ateratzerako orduan esaterako zailtasunak izaten ari direla dagoeneko Errusiarrek, eta besteak beste Europari ere zigor horren barruan ez dute sartu gasa eta petrolioarena, hori ere komentatzekoa, zigor ekonomikoak baina gasa eta petrolioa. Bai, horregatik lehenengo gauza komentatu dudan izan da, azken finean hori, ekonomia da garrantzitsuena eta lortzen baldin dugu Europa, hemendik gaza beste leku batetik, utziko dugu ukrainiarrak hor botata. Azken finean hori da gure lehentasuna, eta gero beste aldetik guda aitzakitzat hartuta, zenolako gauzak aldatuko diren, aprobetsatzen, eta horrek bebain niri beldurra sortzen nago, Gazaren 1,20 goraka da, Italiak ez ditu bere luxusko markaen inguruko libratu egin dira, estatu batuetan boltza gora hori da, eta nork ordaintzen du. Nun geratu da antimilitarismoa Europan eta munduan orokorrean, zinismo puruan. Ontxe arte hemen gaurkoan egindako hausnarketak, eskerrik asko Alaiz Argandoñak, eskerrik asko Eneko Ander Romero gurean izateagatik, eta jarraian eguneko albiste nagusiak Carolina Suárez lankidaren eskutik, ondo izan.